alkate jauna, DIPC-ko presidentea eta zuzendaria, jaun Andreak arratsaldeon. Duela hilabete batzuk, Pedro Miguel Etxenikek proposatu zidan, Passion for Knowledge jaialdi honetan, Eusko Jaurlaritzaren izenean aurkezpen batean parte hartzeko. Gustu handiz egingo nuela erantzunion. Izan ere, unibertsitate eta ikerketa sailordetzak, ibilbide luzeko lankidetza estua baitu DIPC-rekin eta bereziki egunotan ospatzen ari garen zientzia zaletasuna bultzatzeko programa bikain honekin. Eseri ginen bada Pedro Miguel eta biok programaren aurrean eta publikoari irekitako itzalietarik nor aurkeztu ote nahi nuen galdetu zidan berak. Aukeran, Arantxa Urreta Bizkaia aurkeztu nahi nuela erantzunion. Euskararen normalizazioa eta 1978ko batzarraz geroztik euskalgintzak izandako bilakaera eta zabalkundea gai egokiak iruditu zitzaizkidan zientziaren divulgazioaren gainean antolatzen den saio honetarako. Izan ere, erregistro espezialduek eta jakintza arloetako teknolektuek izandako garapenari erreparatzea, besterik ez dago, euskararen normalizazio bidean egindako aleginaz konturatzeko. Unibertsitate mailako hizkera, adibide bat besterik ez da, euskalgintza osoari baitagokio eskuarki azken mende erdi honetako zabalkunde handia. Euskararen batasuna, egitate historikotzat har daiteke Euskal Herriaren historian. Egitate historiko terminoak historialariarentzat duen esangura bete-betean. Etzen erraza izan. Herri honetan, hainbatetan gertatu izan den moduan, eztabaida testu ingurutik atera eta guztiz ideologizatu baitzen. Irizpide linguistiko hutsaz haratago, gatazka politikoa eta lurralde eta erakunde artekoa ez ezik, belaunaldi artekoa ere bihurtu zen. Gogoan dut oraindik H-aren auzia. Artean ume ginela ikastolatik bidaltzen gintuzten etxeko lanekin etxera, eta ikastolara itzultzerakoan ikasleen erdia, kuadernoaren H guztiak ezabatuta etortzen zen. Ikasleek ezkenuen ulertzen H-ark helduen artean pizten zuen pasioa eta grina. Are gehiago, esango nuke, belaunaldi hartakoek oraindik ere halako beldur ezkutu bat diogula H odoltsuari. Gaurko hitzaldian, denboraren iraganak utzitako hondarrari adi egongo gara beraz. Denboraren iraganaz ari garela Koldo Mitxelena ekarri nahi nuke gure saio honetan gogora. Euskara batuaz ari dela, 1970ean, Eganek argitaratutako Prodomo artikuluan zer esaten zuen Mitxelenak. Estuve en Aránzazu hace poco. No había aparecido desde aquella asamblea de 1968. Allí estaban en pie, sobre el atrio de la iglesia, los apóstoles de Oteiza. Más arriba la Virgen de Oteiza. Había bastante gente, pues habíamos acudido a una boda tanto de Guipúzcoa como desde Vizcaya y también desde otros lugares. Y esa gente, de manera unánime, encontraba las estatuas de Oteiza agradables, bellas y adecuadas para el pórtico de una iglesia. Esas mismas estatuas son, si lo recuerdan ustedes, las que hace algunos años tan desmañadas, feas e inapropiadas nos parecían a muchos. ¿Qué es lo que ha cambiado desde entonces a hoy? ¿Las estatuas o nuestros ojos? Ezpairik gabe, Arantxa Urreta Bizkaia euskaltzainak zeresanik badu gaiaren inguruan. Euskaltzain urgaz legizara ez ezik euskalgintzan hainbat eremu jorratu dituelako du Arantzak gai honetan zeresan handia. Kulturgintzan askotariko lanak egin baditu ere, erabili ditudan Urreta Bizkaiaren biografia guztietan literatura aipatzen da lehendabizi. Itzultzaile lanetan hasi zen 70. hamarkadan ekarpen oparoa egingo zuen Lur taldearen eskutik, Sarasola naiz Saizar Bitoria bezalakoekin batera. Handik gutxira, poesiaren arlora igaro zen.
Bere obrarik ezagunena novela bat da ordea, Zergatik Panpos. Kritikoen iritzian, gai aldetik eta baita formari dagokionez ere obra berritzailea, beste hizkuntza batzuetara itzulia izan dena eta zinerako egokitua. Ordutik, novelagintzan hainbat obra plazaratu ditu. Hala nola, Saturno, Aurten aldatuko da nire bizitza, Kuaderno gorria eta arestian Erein argitaletxearen eskutik irakurri izan dugun Hiru Mariak eleberria. Koldo Izagirrek honakoa dio Urreta Bizkaiaren ahots poetikoari buruz. Baina zorionez, gizonen artean gizonezkoago azaldu behar zuen emakume hark oso bestelako jarreraz idazten zituen poemak. Defentsa artifizialik gabe, bere esena libre eta laxo isuriz. Berezkotasun hori, naturaltasun hori da Urreta Bizkaiaren poesiaren balore nagusietako bat. Aktibismo horik ezagutzen ezpazaio ere generoaren munduan, nabarmena da Arantxaren idatzietan eta solasean emakumearen egoerari buruzko kezka. Bere ibilbidea jarraitu dugunok, Arantxarengan apreziatzen dugun ezaugarria da hain zuzen berdintasunaren aldeko konpromisoa. Lehenago esan dut, literatur sorkuntzan ibiltzeaz gainera beste hainbat arlo landu dituela Urreta Bizkaiak kulturaren eremuan. Kazetari izan da, hedabide gehienetan, telebistan, irratian eta baita prentsa idatzian ere, aktore eta gidoigile ere ibili da. Ez da seguruenik izango euskal kulturan Arantza Urreta Bizkaia bezain personalitate polifazetikoagorik. Eskertzekoa da beraz, euskalgintzan hainbeste eman duen autorea izatea gaur gure artean. Eskerrik asko, Arantza, zurea da hitza. Eskerrik asko. Arratsaldeon, eskerrik asko lehenengo hain aurkezpen esku zabalagatik eta zuei eskerrik asko etortzeagatik eta eskainiko didazuen arretagatik. Hitzaldi hau emateko mandatua onartu nuenean, hasieratik nekien zer kontatu nahi nizuen. Aurkezpen honek aldiz lanak eman dizkit, irudi baten bila ibili naizelako zertaz jardun behar dudan adierazteko. Lehenik, pentsatu nuen, gurea lurralde menditzua dela baliatuz, kontatuko nizuela, nola burutu genituen 8.000ko euskararen inguruan 20. mendean. Gero, pentsatu nuen hiztunen kopuruari helduko niola. 2 hizkuntza boteretzeruen artean bizigera esango nizuen. Gaztelerak 400 milioi hiztun ditu, frantsesak 200 milioi. Euskerak berriz, milioi bakarra. Azkenean, erabaki nuen Isaac Newtoni hartuko niola maileguan hain ezaguna den esaldia. Horrela, idatzi zuen Newtonek. Gure begirada hain urrutira heldua da, gure aurreko erraldoien bizkarretara igo geralako izan da. Singularrean zekarren esaldia Newtonek, baina nik pluralean jarri dut gure egoerari hobeto egokitzen zaiolakoan. Hauxe da gaur kontatu nahi dizuedana. Ze erraldoien lanari esker gauzatu ziran ikastolen sorrera eta edapena eta euskararen batasuna. Biak ala biak, nire ustez, euskerak mendeetan eman ditun aurrera pausorik handienak. 3 erraldoi nabarmendu ditut. Elbira Zipitria, Gabriel Aresti eta Koldo Mitxelena. Hogei mendearen lehen erdiaren bukaerara jo behar dugu orain, 1940 pikora. Gerraren oroitzapena gordinik zegoen oraindik. Eta gainera gerra bukatu ondoren ere, Frankoren gobernuak beldurra ereiten jarraitzen zuen. Isunak, atxiloketak, fusilamenduak. Irakaskuntza osoa, pribatua naiz publikoa, gazteleraz zan.
Etzegoen lurralde honetan unibertsitaterik, ez gaztelerazkorik, ez euskerazkorik. Euskerak bere garairik ilunenak bizi zituen. Etzan euskera debekatu sarritan entzun dugun bezalaxe, gerra ondorengo lehenengo urtetan debekatu zana euskeraren erabilera publikoa izan zen. Baina hainbatek, askok, bildur hori biderkatu egin zuen, da erabaki zuen norberaren etxean ere etzala euskaraz egitea komeni. Aldiz, beste batzuk, urrengo belaunaldiari pasazioten hizkuntza, eta iruditzen zait gutxieneko aitorpen hori zor diegula amore eman ez zutenei. Gainera, nork bere euskalkia erabiltzen zuen, etxean ikasitakoa. Hizkuntzalari batentzat, distantzia txikia dago euskalki baten da bestearen artean, baina alfabetatu gabe geundenontzat, distantzia batzutan izugarria egiten zen, elkar ulertzea trabatu arte. Garai haiek bizi izan ditunak izango ditu seguru horrelako adibide asko, baina nik Hondarribiko bat kontatuko dizuet. Hondarribiko arrantzaleek beti esan izan dute, Bermioko edo Lekeitioko arrantzalekin hitzaiteko, hobezela gaztelerarik okerrena, euskerarik hoberena baino. Giro itoarri horretan piztu zen gero eguzki izatera helduko zen txinparta. Emakume txiki batek landatu zuen hazia, Elbira Zipitriak. Zumaian sortua, gerra aurretik ere, irakasle lanak egin zituen Donostian beti euskeraz. Gero, gerra etorri zanean beste asko bezala iparraldera joan zen, iez, Zipitria, eta han albezain laster eskolak ematen hasi zen. Baina beste gauza garrantzitsu bat gertatu zitzaion Zipitriari egonaldi hartan. Han egin zuen topo Europako hainbat pedagogo aurrerakoien teoriekin. Itzuli izan Zipitria Donostira, hasi zen berehala eskolak ematen etxe batean edo bestean. Halako batean eskola finko bat antolatuko zuela erabaki zuen arte. 1956an zabaldu zuen eskola hura. Bere etxean, Donostizarrean, bere etxeko gela bat zan ikasgela. Han, lurrean jarrita ikasten zuten aurrek. 10 neskamutil bildu zituen goizez, beste 10 neskamutil arratzaldez. Neskak eta mutilak batera, sasoian irautzailea zen zerbait. 10ko zenbaki hori etzun Zipitriak kasualidadez aukeratu. Legearen arabera, 10 arte klase partikularrak ziren. Eta hori esaten zien Elbira Zipitriak zertan ari izan galdezka zetozen inspektorei, berak klase partikularrak ematen zituela. Izkutuko eskola zen ura. Baina eskola bitxiarren bereizkuntza bakarra etzan euskera. Horrekin batera, Zipitriak metodo pedagogiko berritzaileak erabiltzen zituen matematikak edo irakurketa irakasteko. Inondik ere inguruko eskolak erabiltzen ez zituztenak. Hori guztia, ia libururik gabe, etzegolako libururik. Trukean, sarritan ateratzen ziren gelatik irakaslea eta ikasleak kalera edo portura arraiak ikustera edo gaztelura landareak aztertzera. Hori ere sekulako nobedadea garai hartan. Irudiak gehiagik bortxatu gabe, esan dezakegu Zipitriak eta berarekin lan egin zutenak I+D+I-ren antzeko zerbait garatu zutela. Eta ez hasieran bakarrik, ez alabeharrez bakarrik. Noski, Elbira Zipitriak etzun bakarka lan egiten, antolamendu bat zegoen bere inguruan, eta gainera, berak irakasle berriak trebatzen zituen, eta irakasle horiek eskola berriak zabaltzen zituzten. Hauxe da, Zipitriarekin batera, aintzindari izan zen Karmele Esnalek kontatzen diguna garai aiei buruz, ETB-ren artxiboko irudietan. Niretzako izan zen izugarrizko deskubrimentua, nola ematen zuen klasea. Eta dinamika hartan eskola aktibo bat ezagutu nuen.
Ordu arte enun ezagutzen eskola aktibo bat, baina Elbirakin ezagutu nuen eskola aktibo bat, eta batez ere euskera. Nei esan zidaten, ikastola guztik denbora hartan zeuden 1955 urtean parte zarrean. Eta nahi esan zidaten komeni zitzai dela Donosti erdian zabaltzea, Donosti danak ez izateko Donosti zarrean. Orduan nik zabaldu nuen Pedro Egaña bigarren bizitza. Eta orduan erdikoak junbeharrean parte zarrea joaten ziren Pedro Egañara. Baina nik hartzen ditun 5 urtetik gorakoak. Oraindikan ere Donosti erdian etzegoan 5 urte arteko ikaslerik. 5 urte arte dana joaten ziren Alderdi Zarrea. Andreño Faustinen gana, Faustina Carril, Andreño Itziar Arcelus, hoien gana joaten ziren 5 urte arte. Eta 5 urtetik gora sakabanatzen ziren batzuk Elbiren gana, bestik Jon Eforkadain gana, eta Donosti herrialdeko nire gana. Bi puntu azpimarratu nahi ditut Karmela Esnalen hitzetan. Bata, pedagogia eraberritzeko borondatea, eta bestea antolamendua. Izkutuko eskolen atzetikan antolamendu bat zegoen da, antolamendu horrek esan zion Karmela Esnali, komeni zaizu eskola han edo hemen antolatzea. 20 haur ziren 1956an. Handikan 30 urtetara, Franco hiltzenean, 30.000. Gerra aurrean ez bezala, gizarteak erantzun egin zion Elbira Zipitriaren eta gainerakoen deiari. Lan kolektiboa izan zen, askoren bultzada izan zuena, eta isileko lana gainera. Diktadurapean bizi ez danak nekez ulertuko du zer ziren garaiaiek, nola loratzen zen beldurra bazter guztietan, nola kostatzen zen, batez ere diktaduraren kontra zeudenentzat, nola kostatzen zen konfiantza edonorengan jartzea. Baina gurasoaiek ezkutuko eskolengan jarri zuten konfiantza eta askotan dirua ere bai. Seguru bati baino gehiagori esan ziotela sasoi hartako esaldi sakratua. Ez zaitez istilutan sartu. Hori, egunero esaten ziguten goizta arratzalde. Baina gurasoaiek dozenaka hasieran, 100 gero eta milaka azkenean beldur horri aurre egin zioten. Eta guztia erakundeen laguntzarik gabe. Are gehiago erakundeen kontra. 1965an hasi ziren legeztatzen ikastolak gehienetan Elizaren babesean. Franco hiltzenerako hasi txiki hura zugaitz sendo bihurtu zen. Eta bultzada horrek euskaldunduko zuen etorkizunean irakaskuntza sistema. Eta bultzatuko zituen gainerako eskolak pedagogia eraberritzera. 1968an gaude orain, eta euskararen batasunak ez du aurrera egin. Eta hori, oztopoa zen, berpiztu berria zen euskal kulturarentzat. Oztopo irakasle eta ikaslentzat, idazle eta irakurlentzat, oztopo momentu hartan lanean 2 urte zeraman ez dok 13rentzat. Pixkanaka, hasi ziren eskola liburuak argitaratzen, baina Donostirako baliagarria zana, etzan baliagarri Lekeitiorako, edo Bilborako aproposa zena, etzan aproposa Beasainako. Ordurako, egin ziren euskara batzeko saio bat, baino gehiago, arrakastarik gabeko saioak, gero Ibon Sarasolak kontatuko digunez, eta ez hain modu orokorrean, sasoi hartako pertsolariek ondo asko zekiten, hainbat plazatan bertako euskalkira hurbildu behar zutela baldin eta ulertuko bazituzten. Batasunarik ezak zailago egiten zuen berez nahikoa zaila bazena. Euskararen batasuna aldarrikatzen zutenek euskararentzat inguruko hizkuntzak aspaldi lortutakoa nahi zuten. Araudi bat, euskalki edo lurralde guztietako euskaldunentzat baliagarri izango zen eredu bat. Euskaltzaindia bere lehenengo 50 urteak
ospatu behar zituen eta helburu horrekin antolatutako bilera batetan, idazle batek, Gabriel Arestik, esan zuen ondo zeudela musika, festak eta dantzak, baina ospakizunik hoberena, behingoz euskararen batasunean urratsak ematea zela. Seguru Arestik ez zuela bere proposamena modu xamurrean egin, baina bai modu konbentzigarrian. Euskaltzaindiak erabaki zuen urte hartan 1978an kongresu bat antolatuko zula Arantzazu eta Oñatin euskararen batasuna oinarri hartuta. Horra, Arantzazun ateratako, lan egun haietan ateratako argazki bat jabetuko zinatenez, gonadun ugari eta emakume gutxi. Bilera haietan, Michelenaren txostena abiapuntu hartuta, hartu zituen euskaltzaindiak euskara batuaren aldeko lehenengo neurriak. Arantzazun da 1978an sortu zen orain guztiok onartzen dugun hizkuntza eredua. Modu honetan gogoratzen ditu Arantzazuko egun haiek bertan parte hartu zuen Ibon Sarasolak uda honetan egin diogun elkarrizketan. Arantzazuko 78ko giroa gutxi gora bera espero genuen bezala joan zan. Hasieran pixka bat zaila, baina han egon ahala hobetzen joan zan. Alboratzen naiz goiz batian edo arrazala batian izango zen, Gandiagaren intervenzioan kantatzen jarri ginen guztiok berak esan da nolabait eta horrek adibidez giroa asko baretuzun. Ondo joan zan alde hortatik, zera euskaltzain burua zana orduan lekuen azarra, nahiko pozik atera zan eta nahiko batasuran alde. Problema izan zan gero betikua, area joan ez ziranak. Nik uste batez ere belaunaldien arteko liskarrak izan zirala. Bi belaunaldi zeuden, bat tradizionala nolabait esateko eta bestea gu gazteok edo garaiatan gazteak ginenok osatzen genuena eta hori izan zen, nik uste badaude datu batzuk. 1972 beraz, 5 urte geru, 101 urte kortan 101 liburu publikatu ziren. 101 liburuetatik 73 batuan publikatu ziren, ja, beraz, alde hortatik. Baina desglosia egin da, 101 liburu horiek 75 idazlek idatzi zituzten. 73 barkatu batuan idazten zuten. 35 urtetik beherako guztiak batuaz idazten zuten. Baina 50tik berako 91ak batuan idazten zituzten. Hortik gora berriz, 50tik gorako personak 27 bakarrik, 27 bakarrik batuaz, eta 75tik gora 16 bakarrik batuaz. Beraz hor, edadia da nik uste, idazlen adina da nire ustez, erabakigarria. Adina, azpimarratu du Sarasolak. Geroxeago entzungo dugu Garaikoetxea lehendakariak alderdi politikoa nabarmentzen duela. Horrela kontatzen du Sarasolak euskara batuaren aurrera bidea. Etzan data jakin bat izan, baina prozesunak nahiko argia izan zen. Arantzazun ja ikusi zen kontuak etzuela bueltarik. 10 urte geroago arrasaten, egintzen bigarren kongresuan ja, morfologia guztia ja batu zan. Beraz, etzan nahia bakarrik, baizik eta euskara batua askoze batuagoa zan. Problema dana dela, bestaldetik zegoen, batasun eredu bat egitea oso erresa da. Guk 20. mendian euskaldunok 4 izan genituen, bat azkuek, egin zuena, gerra horrean, Gipuzkera sotua, jende guztia txalotu zuena eta inor segitu ez zuena. Eta gerrandorenen, gutxenez Kurbigena, Oskilazorena, eta gero nolabait Michelenarena edo Arantzazu esango duguna. Eta hor adibidez, Ricardo Arregik, gure artean izan den buru arginetago izan da, beak hori ikusi zuen, hau gizarteratzen ez padegu, akabo. Eta euskalduntze, alfabetatze, ikaragarri izan zen, ere guztietan zegoen, euskalduntze, alfabetatze, hori izan zen euskera batua
zera guztietan, herri guztietan sartzeko tresna, eta hori irabazita zegoen. Zein zan guk momentu hortan gendu problema nagusiena instituzioena. Pentsa, Etxenike jarri beharrian, Euskal Gobernuak gobernu hartzen duenean, Etxenike jarri beharrian Eusko Alderdi Jeltzaleako Vieja Guardiako bat jartzen duela. Etzun, batasuna desuestuko, baina atzeratu bai. Nik uste etor, Michelena fundamentala izan zen, alde teknikoetatik, oso txukuna intzun, eta gero berak zuen karismarekin jende asko ekarri zuen, Etxeniko oso importantia izan zen, hezkuntza sailetik, ezin atzeratuzko bidea zehatzu markatu zuelako, eta gero, adibidez, deia eta eginen postura ere, prentsan, eta hor ja, hori zeratu zanean, ja etzegoen dudarik. Lan kolektiboa berriz ere, askoren parte hartzea bildu zuena. Irudi polita Sarasolak eskaini diguna, euskaltzale, ejertzito oso bat, herri-herri, auzoz auzo, euskaltzaindiaren esanetara oso gutxitan azaldu dugun disiplinarekin. Mende erdi lehenago, Pompeu Fabrak katalanerako bakarka egin zuena taldean egin genuen guk. Eta talde horretan itzal handiko bi persona, Gabriel Aresti eta Koldo Michelena. 1933an sortu zen Aresti, Bilbo erdaldun batean, euskara galdua zeukan etxe batean. Horrela kontatu zuen idazleak handik urte batzutara bere euskalduntze prozesua. Egun batetan, 12 urte nituelarik, nire buruaz lotzatu nintzen. Euskaldun motz bat nintzela konturatu nintzen. Eta handik, liburu denda batera joan nintzen, euskal gramatika on bat erostera. 12 urteko mutiko bitxi ark, bere burua euskalduntzeko erabaki hartzen duen momentu berean, zabaltzen du Elbira Zipitriak lehenengo ikastola. Michelena berriz, kartzeletik irten berria zen. Irakurriz, euskaldun duzan Aresti, irakurriz eta idatziz, adibidez, Axularren gero osoa kopiatu zuen eskuz, horri hitzez hitz. Gauza da, euskaldun duzela. Eta handikan urte gutxitara, Maldan behera poema luzearekin sari bat irabazi zuela. Gero, etorriko ziren beste poema liburu asko, antzerkirako lanak, kantetako letrak, artikuluak, lan luze eta oparoa. 1974ean argitaratu zuen Arestik, agian bere lanen artean oihartzun gehien izan zuen liburua. Arre eta erre. Liburu horrek, poema bilduma horrek, goitik bera astindu zuen sasoi hartako euskalgintzaren mundu txikiura. Poema horietan arkitu zuen gazte askok bere munduari, bere buruari zegokion literatura. Poema bilduma horietan arkitu zuen gazte askok gainerako euskarazko liburuak eskaintzen ez zietena. Bide bat markatu zuen Arestik. Literaturaz erakarri zituen gainera gazteak, besteak beste, handikan gutxira euskalgintzan lehen mailako izenak izango ziren Ricardo Arregi, Ibon Sarasola bera edo Ramon Saiz Vitoria. Ikusi dugu, Arestik akuliatu zuela euskaltzaindia batasunerantz, eta euskaltzaindiak ontziaren lema Michelenaren eskutan jarri zuen. Mila 1915 sortu zen Michelena Errenterian, eta 21 urte bete baino lehen gudari izan zen gerra zibilean. Egon zen frontean eta Santoñan hartu zuten preso eusko gudaroste gehienarekin batera. Heriotza zigorrera kondenatua 6 urte luze eman zituen kartzelan. Eta kartzela izan zen, Michelenarentzat eta beste hainbat presorentzat ezagutu zuten lehen unibertsitatea. Presoen artean ikasketak trukatzen zituzten. Batek zekiena beste irakasten zien da haiengandik beste zerbait ikasten zuen. Gure aita zenak adibidez, Michelenarekin batera egin zuen kartzelaldi hartan, inglesa ikasi zuen eta frantsesa irakatzi. Presoen artean asko ziren euskaldunak.
baina oso gutxi euskara landua, euskara jantzia zutenak. Eta kartzelatik irten berria zen gazte hark helburu bat zeukan, helburu bat jarri zion bere buruari. Hain zuzen euskara jastearena. Eta jakin bazekien horretarako bide bakarra ikasketak zirela. Eta horretan jardun zuen urte luzetan gudari oia izateagatik gainditu behar izan zituen oztopo guztiak gainditu ondoren. Lehen mailako hizkuntzalari bilakatu zen Mitxelena. Berak esan ohi zuen gogoz kontrako filologoa zela bera, baina ez zuen esaten lehen mailako filologoa zenik. Jeltzalea zan sasoi hartan Mitxelena, eta ez zizaion erraza izango Batasunaren defentsa bere alderdikide ugari kontra zegoelako. Baina Mitxelenak jakinduriaz gainditu zuen oztopori. Arrazoi sendoak emanez eta axaleko liskarrei ihes eginez. Erraldoi guztiekin gertatzen dan bezala, Mitxelenaren merituak ez dira hitzaldi honen barruan sartzen. Baina bat, azpimarratzekotan, zubigintza aukeratuko nukenik. Mitxelenak eraiki zuen iraganaren dorainaren arteko zubia. Berari zor diogu tradizioaren eta modernitatearen arteko bidea. Esana dago, liskartzua izan zala hasieran eta urte luzetan euskara batuaren bidea. Ez da prozesu hori ondo aztertu ez kontatu, agian bukaerako argazkian guapo samarra saltzen bagera ere, etzelako horrelakorik gertatu ibilbidean. Batasunaren alde, euskaltzaindia Mitxelenaren gidaritzapean. Sasoiko kultur eragile nagusiak eta handikan gutxira ikastolen federazioa. Batasunaren kontra hainbat euskaltzain eta euskaltzale. Gauza da, hurrengo 10-14 urteetan batzuk eta besteek eutzi egin ziotela bereari. Adibidez, Arestikidetzat zeukan lur argitaletxeak 40 piko liburu argitaratu zituen urte horietan guztiak euskara batuan idatziak, haien artean Batasunaren kutxa izenarekin euskara batuaren lehen gramatika eta hiztegia. Zaila da, orain, sinesgarri egitea, zenolako garrastasuna izan zuten eztabaida haiek. Berriz ere, askotan frogatutakoa frogatu genuen. Ze zailtasuna daukagun adostasunetara heltzeko, eta ze errestasuna iritzi desberdina duena etzai bilakatzeko. Horrela, heldu ginen 1982. Ordurako, hila zen diktadorea eta berpiztu ziren lurralde honetan sasoi bateko erakunde politikoak. Urte horretan, Garaikoetxea lehendakaria zela, Jaurlaritzak ofizialtasuna eman zion euskara batuari. Hain zuzen, euskararen normalizaziorako legearen 30. atalean. Hor, bildu ziren 3 indar nagusi. Euskaltzaindiaren zuhurtzia, kultura eragileen bultzada, eta Jaurlaritzari zegokion erabaki politikoa. Hor itxi zen zirkuloa. Hor hasi zen euskara batua bere izen ondoa galtzen. Handikan gutxira euskara izango zen eta kitxo. Modu honetan aztertzen du Garaikoetxea lehendakariak Batasunaren auzia duela gutxi egin diogun elkarrizketan. Hizkuntza batek ez baldin du ahalmenik baliogarria izateko gizarte baten arlo guztietan, ez du bideberik izango, eta historian izango da, batez ere garai hauetan. Hemen politiko bat lortu genuen bezain pronto, hezkuntza, erakundeen portaera eta medioak eta kultur hizkuntza bat behar zuten noski eta euskara batu bat. Eta horregatik, naiz eta oztopoak eta kritikak batzutan gogorrak izan, erabakia hartu genuen eta erabakia aurrera eraman genuen. Euskararen batzeko lana ez zen lan paketxu bat, garai hartan. Euskalkia ziren kezka nagusia, batzutan arrazoi, adibidez Bizkaian,
kezkatuak ziren euskera batua behar bada izango zen nahiko ezberdina. Beste batzutan hemen Nafarroan bezala hipokresia hutsa zen kezka hori, euskararen kontrakoena zen argudioa, gure euskalkiak eta bar. Eta ez zuten inoiz zer egin euskararen alde. Orduan, batzutan argudiak ziren izugarriak, adibidez entzuten zen H hori marxismoren ezaugarri bat da eta horako gauzak. Euskararen batasuna H-a baino asko gehiago zen. Baina batasunaren kontrakoek H-a bihurtu zuten ikur nagusi eta idazterakoan letra hori erabiltzen zutenen kontra bildu zituzten arma guztiak. Are, diktadura garaian kartzelerako txartela ematen zizun epitetoa, komunista. Entzun dugu, Sarasolak adina azpimarratzen duela, Garaikoetxeak pisu gehiago ematen diola politikari, denetik egongo zen seguru asko. Hor daude Sarasolaren datuak adinaren tesia indartzeko. Era berean, egia zen, Arestibera, haren inguruko gazte batzuk, eta batasunaren defendatzaile sutsu bat baino gehiago, adibidez Txillardegi, ezkerrean kokazitezkela. Eta eskuinean, batasunaren kontrako askota asko. Sua itzaltzeko bi osagai erabili omen zituen Jaurlaritzak, irmotasuna eta malgutasuna. Normalian, euskalkien defentsa zen, alternatiba. Eta kritika gogorrena, prozesu artifizial bat izango zela eta bar. Gizon ospetsu bat izan zen aholkari garrantzitsu bat, hain zuzen Koldo Mitxelena. Eta berak eta beste batzuek baita ere, Satrustek eta lagundu zuten eztabaidan hartan. Eta gero saiatu ginen baita ere legea egiterakoan, legebiltzarrean hain zuzen, malgoak izaten. Hortarako, Mitxelenaren aholkua izan zen beti malguak izatea eta kontrako jarrerak ez sortzea jarrera maximalisteekin. Eta, kontseilu hori, aholku hori beti onartu genuen noski. Eta naiz eta pentsatu, eta oraindik pentsatzen dut, hizkuntza egoera diglosika batean babes baikorra behar duela, diskriminazion positiba delako bat merezi duela, legean malgotasunez saiatu ginen oreka bat lortzen printzipioetan irmotasuna, baina gero erabiltzean malgotasunez beti asuntoa. Horrela, elkarlanean gure aurreko erraldoien bizkarretara igota, heldu gera gauden puntura. Noski, bidea amaigabea da eta aldapatzua gainera, baina gutxienez, badakigu nola heldu ginen 8.000 haien tontorrera. Jende askoren lanaz gizartea mobilizatzen. 3 pertsona nabarmendu ditut hitzaldiaren arian, aipan itzaken 30, 300, 3.000 baldin eta ikastolen hastapenetako guraso miresgarriaiek aipatu izan banitu. Ona, hemen beste pertsona multzo bat, sasoi hartako euskalgintzan jardun zutenen artean aukeratuak. Lehenengo, argazkiak lehen aipatu ditudan gurasoiek ordezkatu nahi ditu. Zaizoi bele, arma
pum, baga biga iga, laga boga sega, zaizui bele, armatiro pum. Shiristi, miristi, gerren aplat, olio sopak ikili salda urru, edan edo klik, ikimilikili-klik. Zawayan eksnavik, zwotsnarien yedias navan navos mayernaya, zvudias vaichvosayas via, hanik kvas vodbias nayadashera koegia navanaya, saidias saichvosaich nietsuyaini, sukod vairian naiden navaria via sirashwadainan, navikiat vayosayoven nayadai. Ez dira noski, sasoi hartan euskalgintzan jardun zutenak azaldu, baino azaldu diran guztiak lan horretan jardun zuten. Geroztik, etorri ziren besteak, eta etorriko dira besteak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, iragarri zuen kantuz Xabier Letek. Iragarri eta asmatu. Mila esker eta bertsolari klasikoek esaten zuten bezala, gaizki esanak barkatu eta ongi esanak gogoan hartu.